Sí. ¿No puedo? ¿Por qué me empezó últimamente? Siempre lo mismo. Con esto. Ahora. Estoy perdiendo. Tengo Shua. Mírala. Covirán. Bueno. Ebenamente ikusten da boltsa. Covirán. Portugaleko supermerkatua edo hori. Batzuk karnizeria daukate barruan, necesitatu fruteria eta bueno, kaixo, garazi naiz eta gaur euskal mitologia hitz egingo dugu. Euskal mitologia esaten duen bezala bere hitzak Euskal Herriko mito bat da eta nahizturik atzematen dira. Eskema honetan, esango dizuet Euskal Jainkoen zuhaitz kronologikoa. Bueno, hemen da denok bata besteakin, uste zuten orgia moduko bat, orduan. Mundakako princesa Zuganekin izan zuen haur bat, Jaun Zuria izenekoa. Zugan gero joan zen Marikin, Zugan eta Marik bi izan zituzten, bi haur. Nikelatz eta Arabi. Eta gero Amalur gelditu zen haurdun, como la Virgen Maria. Eta izan zituen bi haur, Eguzki Amandre eta Ilargi Amandre. Bueno, izango da Eguzki eta Ilargia gaur egun ezagutzen duen bezala. Gero, Zugan eta Mariren aurra Atarabi eta Eguzki izan zituzten hiru haur. Eta haietako bat izan zen Amilanio, Urtzi eta Basajaun. Basajaun eta Baseandre ez zuten izan aurrarikan, eta Animanio, Amalur bezala, como la Virgen Maria, izan zuen haur bat Lamia. Euskal Herrian badaude lekuak hienak magikoak. Mendiak, munditontorrak, ibaiak, errekak, lakuak, jauregiako gazteluak, leitzeak. Bueno, nire mitologia ez zait asko gustatzen, baina dago joku bat, gustatu zaitena, izena dela Lurrak eta Biok. Eta hori ordenagailuan bakarrik jolastu daiteke. Eta askotan jolastu dut. Eta han ateratzen dira mitologiako ezagunenak. Izango lezeke Mari, horra aurkitu duguna, Basajaun, Basoko jauna, Lamia da emakume bat, ile luzeakin, ile rubia daukana, eta hankak ditu atak bezala. Eta gero dago Tartalo. Izakien haragia oso gustoko du eta begi bakarra dauka hemen kopetean. Denetatikak bakarrena da. Eta gero aparte, ere bai, erenzugeak mitologian azaldu hori izan dira erenzugeak. Erentzugerik ezagunena 7 buruko erentzugea izan zen. Eta orain dator, Fumba mitologiko. Soy bele, armatiro pun, taga biga iga, laga boga xega. Soy bele, armatiro pun,
Gustatu baldin bazaizue bideo hau eman like, komentarioak utzi, ze bideoan ere zuten egitea, Facebooken, Twitterren ere jarri zazute, azken utzi zuen galderak eta nik erantzungo dizkizuet beste bideo batean. Bueno, urrengo astean beste bideo batiken etorriko naiz. Urrengo astera arte. Adio.